Mugak eta kultura gaindituz, arrakasta itzela izan duten kanta oso gutxi dago. Yesterday, Hotel California, La Vie en Rose, eta kanta mitiko horien artean bada bat euskaldun batek konposatutakoa. Etorri gurekin ezagutu nahi baduzue. Ez dago gorenera iritsi diren kanta askorik. Honek adibidez lortu du. Rolling Stoneen Satisfaction kanta. Edo bestela, beste hau. Bai, John Lennonen Imagine da. Eta beste honek ere lortu zuen sekulako arrakasta. Ba gaur, Too Muchen, New York, New York kanta mitikoaren egilearekin egongo gara. Joxe Leon Agirrezabalekin. Kaixo, Joxe Leon. Kaixo. Konta iguzu, nola sortu zenuen kanta? Nondik etorri zitzaizun inspirazioa? Ba, bueno, ni egun baten, goiz baten, Santa Lucia nijoala, peri egun baten, traktore txiki berri bat eusteko asmotan, Pascuali Siena ezautzen dek. 48 caballos bat, eusteko asmotan nitzala, Andriak esan ziaken behintzat. Kubota. Kubota, hoi de, hoxe, ondo, akik, hik, bueno, Andriak hoxe esan zitela, bueltakoan, Xeleon, viaje aprobetxatu eta konpra batzuk egin betuk. Mm. Bueno, zer bada, hoxe behar dana, eta hoxe, ba, sukaldeko trapu batzuk, jaspino potea, eta jamón serrano, 200 gramo. Eta? Bueno, ba, hoxe, ni txarkuteria joan nitzala eta txarkuteria ala esan nion. Aizak, alde genen favorez jarrizkiak, 200 gramo jamón serrano. Eta, Joxe Leon? Ba, hoxe, ez zehola, jamón serranoek. Are gala, esan ziaken, jamón serranoek ez zeok pagatzen. York nahi baldin baek, jamón de York bazeok, baina jamón serranoik ez zeok. Eta arek esan zunen, jamón de York. Ne buru izan nion, de York. Ño, honek ez zin behita. Porque de York ez baita txarra. Eh? De York. Eta orduan, naherten, honekin kanta bat oso zein behit. Holaxe, de York. Pentagrama hartu, notak idatzi eta Ke ba. kanta sortu zenuen. Ez. Ke ba, ba, Pascual izena, etxea bueltan nijoala, izan zait pasatzen, askotan txistu goz jartze gaitu pa. Holaxe, de repente, ba, natorrela etxea. Letra ez al zen ba New York, New York. Ba, bo, oi, Frank Sinatra hor egin zuen kanbio bat izan nuan, eh? Horren letra kanbiatu zion, ba, komertzialagoa izango ote zan, hola, New York, oi, inoiz, eta, bueno, haiek idauz, bakoitzak nahi duna egin zala. Baina kanta berez dek The York. Txarkuteroak hala eskaini zitelako. Eta eskerrak ez zizun chorizo kular eskatu. Ba, eske, kular izango balitz, ja. Horrekin, horrekin kanta bat itea bat zeo, egiteatik itea bat zeo, baina gehiena ere ez esango nik, pa, canción del verano bat, ez, egin nuenik ez. Eske, bai. Bai, pentsatzen jarri, eske, itea bat zeo, egiteatik itea bat zeo, eh. Baita aberastu ere, igual. Bai, ez, a ber, nola ingo, a ber, kular, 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 dame tu chorizo cular, dame tu chorizo cular, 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 eo, dame tu choricito cular, cular. Baina, ba, gehi Bueno, ja, beste kontu bat. Canción del verano, ba. Bai, bai, Jose Leon, importa ez bazaizu gogora dezagun zure kanta. Ah, bueno, hoi bai, gustua. A ber, nik uste dut biak egingo ditut. Bueno, saiatuko. Bueno, a ber, ba, a ber. If I can make it there, I wanna make anywhere. It's I to you, the York, the York. Chan, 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 charan, chan, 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 charan, chan, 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 charan, chan, the York. Jose Leon, eskerrik asko. Niretzat, Bueno, ikusi, oilo ipurdia jarri zait. Ez nauk harritzen. Ah, bueno. En fin, gurekin gaur, Tumatxan, Joxe Leon Agirrezabala. De,